Gaur, Santiagon, Konstituzio plazan, bildu gara, elkartu gara, Amerika Latinako eta munduko hainbat estatu buruzagirekin, lider politikoekin eta mugimendu sozialeko ordezkariekin ere bai. Bere bizitza, giza eskubide eta demokraziaren alde borrokan eman duten horiekin. Gaur, Salvador Allenderen kontrako estatu kolpearen 50. urtemuga ekitaldi hontan, ohore handia da guretzat hemen egotea, ohore handia da guretzat oroitaraztea memoriaren aldeko lana etorkizun hobe baten aldeko lana ere badela.